Kaixo, Maider Uarte eta Iñaki Goirizelaia gara, biok Bilboko Ingenieritza Eskolako irakasleak eta IBT ikerketa taldeko kideak. Jarraian, egin dugun azken liburuaren aurkezpena egingo dizuegu, sareetan zehar dantzan Java erabiliz. Gauzen internetek, Internet of Things, izugarrizko bilakaera izan du azken urteotan. Egunero erabiltzen dugu sarean dagoen aplikazioren bat eta ezinbesteko tresna bihurtu da. IoT delakoaren aplikazioak ingurune banatuetan egikaritzen dira, hau da, edozein tokitan eta sarearen bidez konektatuta dauden gailuetan. Adibidez, sakelako telefonoetan, konputagailu pertsonaletan, sentsoretan, tabletetan. Sareetan zehar dantzan Java erabiliz izeneko liburua berezia da. Aipaturiko ingurune banatuetan hain ezagun bihurtu diren aplikazioak programatzeko oinarrizko kontzeptuak ikastea da liburuaren helburuetako bat. Baina Java programazioa lengoaia ere aipatzen da izenburuan. Horrek esan nahi du, klaseak eta objektuak, hau da, objektuetan oinarritutako programazioaren oinarrizko kontzeptuak sarean dantzan ipini nahi ditugula. Metafora horren bidez, ingurune banatuetako programak egiteko erabiliko ditugun klaseak eta objektuak sarean zehar ibiliko direla adierazi nahi dugu. Gailuen arteko komunikazioa lortzeko informazioa toki batetik bestera bidaliko da sarearen bidez, eta xede hori lortzeko klaseak eta objektuak erabiliko dira. Horrez gain, kontzeptu horiek ikasteko erabiliko diren adibideetan, askotan, euskal dantzak aipatuko dira. Horregaitik, kontzeptu tekniko horiek ikasten dituzun bitartean, dantza horiei buruzko azalpen laburrez eta ilustrazio zoragarriez gozatzeko aukera izango duzu. Teknologia eta kultura eskutik joan behar dira. Ez dago beste aukerarik. Euskal Herriak ikerketan oinarritutako berrikuntza eta teknologia berriak sortu behar ditu, baina ahaztu gabe gure kultura aurrera egiteko ezinbesteko tresna ere badela. Zalantzarik gabe, teknologian eta gure kulturan oinarrituta, etorkizun hobea eraikitzeko aukera paregabea daukagu.